ba, ikusi besterik ez dago zenbat jende elkartu behan, zenbat filma dauden zinemaldian aurten, euskal zenbat filma dauden. Han ikusten oso momentu osasuntsua eta baikorra dela euskal zinemarentzat. Hainbat urtetan egindako lanaren fruitu ere. Hainbat jende egon da guzti honen atzean urtetan eta urtetan, eta nik uste bazken urtetan ikusi dela loraldi hori edo euskal zinemaren presentzia asko zere indartsuagoa eta garrantzitsuagoa, ezta. Uste ere oinarri sendoa dagoela etorkizunari begira eta hori pozgarria da gudi gabe. Nik egan ezake bidean da. Hala, egin izan dira film asko iparaldean, asko filmatu izan da. Eta gero ekoizpen propioak eramaiteko beti zailtasunak izan dira. Ego Euskal Herrian ere baita, ez da ikaragirizko filmak eta handia. Eta uste dut, ja, hasten dira jende bat egiten, ni bezalako esaten, beno, ja, hasiko gira egiten. Eta hortan, uste dut, hortan dela. Oain iritsi da momentu bat nolabait ba jasotzeko, ez? Usta jasotzeko edo aroa iritsi dela eta hortan ari gea, ez? Ba, oain dela 3 urte Loreak, oain dela 2 urte Amama, Psikonautas ere horreontzan, nezta Psikonautas euskeraz ez izan, bueno, filme asko agertzen doaz, ez? Aurten handi ari tokatu zaio, Telmo Esnal Ordabilo hain dantza amaitzen, Koldo Almandoz ere oain hasi da oreina filma egiten, ordu nik uste dut oso momentu onean gaudela, ez? Espero dezagun horrek irautia eta batez ere nabaritzen dena da geroz eta filme mota desberdin gehiago egiten diala.